Haurrek, astean, gorputza sano, burua argi eta bihotza zabal izan ditzaten nahi dugu. Alaitasuna eta lagun artea oso garrantzitsuak dira horretarako. Zorte handia dute gure pailazoek, lagun handi zinguratuta bizi direlako. Mari Kalambre da horietako bat, ikerlari bizkor eta Mari Matraka. Irriaren fenomenoa zientifikoki aztertzen ari naiz. Formula bilatu eta munduari laguntzeko. Kontxoli de Montri, barrea ikertzen ari zara? Bai ba? Nire bai begira, kili, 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 kili. Porrotx, balzenekien barre egitean 400 muskulutik gora mugitzen direla? Aurpegi osoko zirkulazioa hobetzen dela? Mila pilla, patata, tortilla. Haze misterioa. Eta barre egitean malkoak isurtzen dira, begia garbituz. Begiak erne behar dira, bai. Bizitzako sekretuak deskubritzeko. Horixe da zientzia. Bizitzak guretzat gordeak dituen ezkutuko zein ageriko opariak deskubritzeko pazientzia. Uste dut Pupu eta Lore ere ikerketan ari direla.